Ni Idoia Tolosa naz, eta hemen Labairun herri ondaren egiten dut lan ikus-entzunezko proiektuetan. Bai grabazioak egiten eta editatzen, eta bai maketazio lanetan. Momentu honetan nabil Busturiko ermitei buruzko dokumental bat egitetan. 30 minutu inguruko dokumentala izango da, eta Liburrian ondare jardunaldietan aurkeztuko dugu. Eta maketazio lan batekin beba nabil, berrizko industrializazioari buruzko liburuzko bat egiten nabil. Labairun lan egitea niretzat da euskaldun bezala kulturalki aberasteko sekulako aukera. Nik hemen egunero ikasten dut zeozer barria gure hizkuntza, gure ondareari buruz beti dago zeozer barria ikasteko. Eta hori ederra da.